Sarri denboraki ez egiten duela dirudi. Eta urrun ikusten ditugu 2011ko egun argitsu hartako gertaerak, eskualdaketa eta bizipenak. Eta hemen gaude, 4 urteko lana bizkarrean, orduan ekindako bideari jarraituz. Batzutan, bestetan baino hobekiago asmatuz, baino pausuz pauso, beti ikasiz. Eta Tolosarrekin batera, partaidetza sustatuz, denok, elkarrekin, Tolosa eraikiz. Gauza txikienen bidez ere, Tolosa erakargarriagoa, orekatuagoa, atseginagoa eta jasangarriagoa eginez. Gaztetxoenen zein helduenen bizia hobetuz. Tolosarrok nahi dugun herria irudikatuz. Hau, errealitate bihurtzeko. Genero politika indartsuak sustatuz. Oinarrizko eskubideen defentsan borrokatuz. Kudeaketa garden eta zuhurra garatuz. Zentzuz eta tentuz, lanean. Herriko merkataritza sustatuz eta kaleei bizi berria emateko egitasmoak martxan jarriz. Euskara oinarri duen Tolosa. Iraganaz ikasi eta etorkizuna elkarrekiko errespetuan eraikitzen duen Tolosa. 4 urte beranduago ere jarraitzeko gogoz gaude. Talde hau herritarren eskutik eta Tolosarrei esker abiatutako aldaketa gauzatzeko prest dagoelako. Elkarrekin bidea eginez, elkarrekin bidea marrazten jarraituko dugu.